Josu Zabaletak Jon Arretzeren Intxaurrondo intxaurraren ostopeko itzala liburua euskaratu du. Arretzek 3 hamarkada behar izan zituen indarrak bildu eta torturen lekukotasuna liburuan jasotzeko. Gaztelaniaz egin zuen 2015ean, El Garaje argitaletxearen bidez. Hizkuntzari dagokionez aldatuz doan gizarte batean gertatua, orain dela 55 urte. Ikusten danez, ez da garai hartako errenteria, baizik eta garai hartako gazte batek errenteria ikusten duen bezala. Errenteria eta bere adineko jendea ikusten duen bezala, eta adineko jende horren kultura erreferentzia guztiak ez baldin badira, bat kenduta edo bi kenduta gainantzeko danak erderaz dira. Danak erderaz dira. Eta hori, zerbait aldatu da. Eta hori oso aldatuta zegon, esate bateako, nire garaitik. Nik honik entzen dizkion 16 urte. Gure referentzia kulturalak musikari dagokionez, esate bateako hemen musika aipatzen dalako asko, izango ziren Lete, Lekuona, Benito Lertxundi, olako batzuk, gero abesti frantzesa, abesti italianoa, ordurako ia bagenekin nonoleta eta hoiek bagenek izkien, baina 16 urtean erabat aldatuta zeuden. Ez zeukan zerikusirikarekin. Eta erreferentzia guztiak erdera ziren. Orduan, orain ez dakit hori nola dagoen. Beraz, bilatu behar da, eta gainera hemen dauden agenteetako batzuen gazteen erreferentziak gaztelaniaz dira, baina beste agentea da gaztelaniaren agente bat, guardia zibilak dira. Guardia zibilak zein behar du? Euskera zein behar du? Liburu euskeraz da. Orduan, hastentzea, txinotik itzulia balitz, euskeraz jarriko genituzke. Jarri ditzagun. Badaude esperientziatxo batzuk euskeraz adierazteko gaztelaniaz ari dela hitz egiten. Euskal narratiban badaude olako erreferentziatxo batzuk, igual horiekin aprobetxatzen zera, baina hortaz aparte, gainera itzultzen ari zera, hemengo agente horren hizkuntza, Guardia Zibilen hizkuntza, seguru asko Guardia Zibil askok, baina hobeto dakigunentzat. Aizea itzultzen. Honen irakurle guztiek, baita iparraldekoek ere, seguru asko, gaztelaniaz badakite. Eta orduan, bazegon hori dana, Guardia Zibilen hizkera ere, bazegoen euskeraz jartzea. Orduan, egoera hortan nola ispilatu edo nola adierazi, egoera hortan sortzen den hizketa edo elkarrizketa edo banakako bi hizketa horiek nola sortzen dira. Itzulpenak Euskal Herrian bete behar duen funtzioetako bat hain zuzen dela gure historia euskeraz ez ditugu gauza guztiak esan, eta hemengo guztiek ez dituzte gauza guztiak euskeraz esan, baina ez dira isildu. Geure buruari buruz ere ez gera isildu, baina gaztelaniaz edo frantzesez esan ditugu, esateko geneuzkan gauza haiek. Hori dena nolabait normalizatu nahi baldin badugu eta euskal gizarte bat eraiki nahi baldin badugu, euskerara ekarri behar da. Gure memoria euskeraz egin behar dugu, gure errelatoa, gure historiaren errelatoa euskeraz egin behar dugu, ze bestela ez dago.